ekitaliari hasiera emateko, lehenengo, sakeko sari banaketa egongo da, bale? Sake txapelketa egon da, hartzan sake, badakizue, 50 pertsonak parte hartu dute, eta ia horrengo urtean gehiago dire, ia animatzen diren batzuk, bale? Bueno, saridunak, Ander Hernández, 3. mailako txapelduna. Laugarren mailakoa, Julen Arangure. Laugarren mailako irabazlea txapelduna, Kerman Ibeas. Eta txansakeko 2016 urteko txapelduna, Iker Agirre. Bueno, hemendik esaten didate, ian neskak ere animatzen diren, partean hartzea handiagoa izan daite, bale? Eta honekin, hartzantzakekoak, mesedez,